Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturgintzaren aldizkaria, hotzezko aldizkaria da honako hau. Kulturaren arlo, atalak, nobedadeak dira hemen agertzen direnak. Eusko ikaskuntzarekin batera, Eusko ikaskuntzaren laguntzaz egiten dugun aldizkaria da honako hau. Irratigintza gaurko honetan, irratiaren historia, Radio Euskadi ura. Txalupa irratia esaten zioten batzuk ere. Izan ere, ustea zabaldu baitzen, naita zabaldutako kontua zenura, itsasoan ontziren batean ote zegoen edo. Itsasotik etortzen baitzen noski Radio Euskadiaren hotsa. Baina ez itsasotik baizik itsaso handiaren bestaldetik, Venezuelatik. Han ari baitziren abertzale kuadrilla bat eta irrati bat egitea horixe izan zuten burutazioa. Euskal Herrian erresistentzian Frankoren aurka askatasunaren alde. Oain ere ez dira garai erresak Euskal irratientzako eta horren lekukotasuna eman dezakegu. Horregatik pertinente esan ohi den gisa izan liteke Radio Euskadiren kontu hauek gogoratzea. La Chalupa de Radio Euskadi izenarekin Arantzazu Amezagak idatzitako liburua dugu oinarri. Bere senar izandako Pello Irujoren senblaza biografia bat idatzia du Arantzazu Amezagak. Bien semea Mikel Irujo geurekin solaskide. Eta beste zer baino lehenago, Radio Euskadi ura, Txalupa irrati ura nola aditzen zen geurean, ona testigantza. Euskadi irratia, Eusko erratizentziko udarien huella. Desde Radio Euskadi, the voice of the Basque and Atlantic. Next follows a transmission in Spanish and Basque language. Radio Euskadi, la voix de la resistencia vasca. Vous allez entendre notre émission en langue basque. La voz de la resistencia vasca. Radio Euskadi transmite todos los días 3 programas. A las 9:30, 10:30 y 11:30 de la noche. En banda entre 10 y 19 metros. Euskadi irratia. Irul irratsaio ditu egunero. Gabeko bederatzi terdietan, 10 terdietan eta 11 terdietan. 23 eta 19 metroko irraga. Hortaz testigatza, etzen ongi aitzen, baina egia da, entzuten zenean, entzuten baldin bazen, gutxi gora bera ala entzuten zela. Ia Mikel, ez dakite zuk grabazioak entzuteko modurik izan zenuen, betire Euskadi irrati honen berrita notizi gertutik ezagutu duzu noski. Bai, oso txikian nintzen nik, azken emisio egin zutenean 5 urte nituen bakarrik, beraz, bai, entzun fijo entzun nituela, baina oroitu behintzat horrela ez, baina bueno, Radio Euskadirekin bizi izan gara, uste dute bizi osoa, zen eta aita eta amak asko hitz egiten zuten horri buruz, han inguruan egon zen jende guztiari buruz, baita hainbat eta hainbat kontu eta historiak eta kontatzen zituzten betidanik, eta zure aita besteak beste, lehen aipatugun bezala hemen, baina noski, bueno, uste dute liburu honetan, pizka bat historia hori do labur biltu eta zeratik ez, ominaldi bat egiten da, han egon ziren jende guztiari. La Chalupa de Radio Euskadi, alaxe du izene burua, liburu honek, egilea Arantzazu Amezaga anderea da, eta eskaintza aldiz Pello Irujo Elizaldieri egina dago. Eta aldi berean Txalupa edo irrati honen notizi ematen denean, bada Pello Irujo izan zenaren
biografia moduko bat, impresio batzuk eta horritzapen batzuk biltzen dira. Gertukoa, beraz, Mikel Irujo, idazlea ama eta Pello Irujo aita zenuen. Alaxe da, eta, bueno, joan zen, iraian hil zitzaigun aita, pues, ustut amak idazle izanez gainera, pues, hor bertan jarri zen martxan hau idaztera. Joseba Azkarraga sailburua zen eskutik edo argitaratu zen, berak egiten du hitzaurrea liburu honetan, eta esan bezala iraian hil azarorako amak idatzita zeukan abendurako inprentan eta martxoan egin zen aurkezpena. Pello Irujoren beste ibilera, beren nortasunaren notizi badago noski, Irujotarren leinuan nola txertatzen den, ezta? Irujotarren eta hemen ez gara hasiko, Irujotarren notizi ematen, saio bat eta gehiago ere beharko genukelako. Esan dut, ibilera askotxo, Venezuelara nola joan eta han zer topatu eta han zer eskutarten zer egin zezaketen eta ez bakarra, baina irratiarena izan zen, ikustutan Venezuelatik eta Euskadiren zerbitzuan topatu zuten tresna, eraginkorrena eta marka gehien utzi duena. Bai, nik ustut erbestea gainera Venezuelara edo izan zen gehien bat Euskaldun gehienak gero gerra eta gero heldu ziren, denak exilio politiko hori bizi izaten zuten bere odoletan. Uste dute aipagarria da nola antolatu ziren han heldu ziren Euskaldun guztiak, erbestean zegoen Eusko Jaurlaritzak dena oso ondo antolatu zuen, bai paperrak, bai nola egin ziren bisaduak eta dena hor Venezuela asko lagundu zuen, eta baita nola urte batzutan ja bere Euskal Etxea zeukaten, kooperatiba bat egiten, hori hainbat eta hainbat aldiz ikusi dugu hemen gure herrian baita, eta horrez gain gehien bat uste dute aipatzekoa dela guztiek zeukaten bai elkartasuna eta bai eskuzabaltasuna. Euskaldun guztiek aurkitu zuten bere bizimoduan, Euskaldun guztiek izan zuten familia handi bat, naiz eta erbestean bizi, eta uste dut hori denok argi izan zuten heldu zirenetik, 40 hamarkadan, eta argi mantendu zuten joan ziren beste 30-40 urtetan, eta Euskadi irratia edo da gazteak erbestean edo jaiotako edo jaia bere bizi osoa jasandako edo erbestean fruitu bat. Garaiak zehazten saiatuko gara, Franco bizi zen, behaz diktaduraren garaia zen, eta erresistentziaren garaia ere, Franco hori eta frankismoari aurre egiteko modu bat, demokrazia eskatuz, askatasuna eskatuz, eta Euskadin aldeko lanak. Fetxatan aldiak eta saioak izan zituen irratiak, baina bat esatekoa da nola Euskal Herrian bizitzen jendeak zer hartzen zuen da nola hartzen zuen, garai hartan ere, resistentziako beste irratiak, Radio Paris, eta Radio Pirenaika, eta alakoak bazin, eta Euskal Herratia ere hortxe zegoen, noski. Saiatzen zen metzat egoten, batzutan egiten zen, bestetan ez, urruti baitzegoen. Ez gero esanen dugu baten batek interferitze propio ere aleginak egiten zitula noski, baina berez tokia nuntzen inork ez baitzekien nuntzegoen Radio Euskadi, eta hor da izena txalupa itsasoan nunbait zegoela sinistarazi ziguten. Hor zegoen, oian erdian Karakasetik 70 kilometrotara, eta, uste dut, edonork imaginatu aldu, esatea Karakasetik 80 kilometrotara gotea, eta inolako errepideri gabe, baizik, eta, oian erditik joaten zen bide bat, zenbat kostatzen zuen egunero, han hemen esaten den taloak edo programak Karakasen grabatu eta han emititzen ziren, eta hori eguneroko lana izan zen 13 urtez, beraz ustutzela noski esan dudan bezala, hor jaio ziren edo erbeste inbeste bizi izan zuten jendea, Franco oraindik bizirik zegoela ikusita eta azken batean Eusko etxean edo baita zeratik ez egi edo Eusko Gaztedi inguruan sortutako hainbat eta ekintza aldean zerbait egiteko beharra sentitzen zuten. Eta uste dut irrati hau jaia 40 gazte, bere garaian gazte ziren hainbat zenbaki bat esateko jende izan zuen bai
Karakasen, baina baita aipagarria da, Euskal Herrian baita hainbat eta aipat jende egon zen honen inguruan, ez? Resistentzia eta jakina mensajeak beti Euskal Herrira bideratuta hemen barne aldean, zegoen jendeari informazio emanez, animoak emanez, eta, bizirik mantenu nahirik resistentzia hori, ezta. Betire eta, proiektu nola izatzen ere, interesgarri zen, erokeria zen, hori gauza diren bezala. Eta jakina, proiektua han eta Karakasen bertan, eta Euskal Etxea, eta presentatu zenean eta ez zuten, gutxik ikusten zuten hori egin zitekenik, eta resistentzia topatu zuten, kaso, proiektua bera ere sinesgarri zela erakusteko. Bai, eta hala lortu zuten, ikustut, esan beharra dago hori, euskaldunok edo euskal kultura barruan daukagunok erresistentzia hitza, etzen bakarrik erresistentzia frankoren aurka, baizik eta, gure kultura, edo gure ideologia, edo gure herria nola sentitzen dugun mantentzeko. Hori zen, uste dut, erroestean, eta baita hemen Euskal Herrian edonor Euskaldun sentitzen zen edonor bere baitan daramatzan, ez? Orduan, argi dago, bai irratiago egiten zuten jendearen espirituaren edo atzean, hori zegoen, zerbait egitea, zerbait mantentzeko, transmititzeko baita Euskal Herrian kanpo bizi ziren hainbat eta hainbat euskaldun Euskal Herriarekiko edo lotura ikaragarri handiak zeuzkatela. Azken batean Euskal Herriko edo espiritua bizirik zegoela. Eta dut horregatik noski hainbat eta hainbat nervio eta lana, eta esfortzua eta dirua sartu zuen jende guzti hori. Dirua eta teknika eta jakintza eta kemena baita ere. Teknikaren aldetik, bada, bat edo beste, ipatu beharko da, hor batzen noski irratien transmisioaz eta bazekiena, eta egingarri zela, pentsatzen zuena. Eta horrekin batera, beste zenbait jende, bihotz bero batzuk, ez da, izanen bat edo beste, igual, bai. Bai, gustut liburuan intza aipatzen da, Jokin intza asko aipatzen da, bera behar bai izan zen lehenengo nervioa da jarri zuena. Claro, hor 70 metrotako dorre bat jarri behar zuten oian erdian. Hori egiteko lehenengo erosi behar zen. Hor Otsondo eta besteak beste, denok jarri zuten dirua, Otsondo aipatzen da, bera mecenas bezala egin zuen eta asko, dirua noski, dirua eman horrelako ekintza bat egiteko, estatu betuetatik ekarri zuten, gero ekipoa egin martzen, bulegoa egin martzen baita Karakasen, uste zuek hemen oso ondo dakizutela zer den irrati bat egitea, eta zenolako arazoak dituen egunero, baina dena egin behar zen Venezuelatik, 8.000 kilometrotara sortu behar zen irrati bat, hemen ondo entzuteko, egun horietan ez internet, ez mugikorrak edo komunikazioak ez ziren gaur egungo komunikazioak berez irrati saioa egiten zenean, itxaron bartzen nahiko jakiteko nola entzuten zen, ondo entzuten zen, non entzuten zen. Entzuten baldin bazen hori da, gero interferentziak nola heltzen ziren, Espainiako poliziak zegoen atzetik. Bai liburuan aipatzen da noski nola fiak berak txosten bat egin zuen bitan, bai Venezuelako gobernu hori pasatzeko, esanez hor oian erdian torre misteriotsu bat zegoela eta berz ere emititzen zuen. Eta, baina uste zailtasun guztien gainetik hor egin zuten. Nik uste baita noski ideologia eta baina noski oso ondo pasazutela, hau da, horrelako ilusioarekin egiten den lana. Beste izemak itoko dugu hor ingenieritza teknikoen aldetik azurtza bat ibili baitzen da horrek konexioak eta uinak eta nola ziren eta berak entenditzen baitzuen. Eta gero beste noski, kontenidoak aportatzen zituztenak, mezuak eta informazioak eta oie guztiak ere noski. Jakina, komunikazio tresna bat, baina ez duk esan duzu, esatu gugu hemen hurbilean gaude, eta komunikazio hurbilekoarekin, hor bai, bere trabakin, baina egin gari da. Urrunean, egonez, komunikazio hori asko zailegoa da, ez? Eta gainera, barnean zeudenak, izkutuan, entzun beharra, horrek berez ere, edo propaganda egin, nola jakinerazi jendere horrentzun zitekela irratia. Eta gero etxean entzuten zenean ere, auzokoek ere zezatela kontrolatu. Eta gero, beste
beste noski korresponsalak, informazio emaleak, eta horiek ere, pues, nola moldatzen ziren euren idazkiak, eta pasarazten, eta horiek, bueno, mundu bentzat interesgarri bat. Kaptatzeko zezaila zen, hemen Iruñerrian ez dakit, baina bai, mendi gora batera, joan behar ere izaten zen, noiz edo noiz, ziurtatzeko alako ordutan, ez, entzun ahal izan etzela, hori edo badago horretuztik altza bat. Bai, badago. Urbazara edo uste dute badagola, liburuan, kontatzen dena, bai? Bai, hori, pues, askotan esaten dona, ez zekiten oso ondo, aber nola entzuten zen eta bai, mendi tontorretan aigo berziren, pues, benetan ziur egoteko seinalea gutxienez, heltzen zela, edo, eta nola heltzen zen, ez bakarrik heldu, baizik eta baita, nola, ezin zen publizitatea egin, esan duzun bezala du, sekretupean uki bartzen, eta zintzen, horrela argi eta garbi esan, pues, seinale honetan hauek dira, eta gehien bat hemen korresponsal moduan egiten zirenak, baina dena azten zen noski Caracas'en estudio batean, egin zen estudio batean behin, hori, zailtasun guztien gainetik egin zen hori Iñaki Anasagasti, hor zegoen, eta berak asko egon zen hor programak eta taloak deitzen zieten grabazioei, orduan estudioan egin, 3 saio egunero hor hasieran entzun dugu bezala. Presak esatu zu, baina grabazio horiek ere, bobina irekiko zintetan ziren, hori ere, bueno, asko desente, behar dut ez horren bestak, puxka bate aldatu da gauza horietan, grabazioetan. Orduan, bobina horiek kotxe bat hartu eta eramaten zituzten, pues hori, esan dudan bezala lehen, jaia 80 kilometrotara zegoen emisio dorrera, bueno, kriston ziren ez da errepideak, oso bide estuak eta lokatzez beterik zondenak askotan, hor kontatzen da baita nola, pues, behin baino gehiagotan bat kontatzen dugu nola geratu ziren kotxearekin hor zugarriko ekaitza erori zen eta gau geratu ziren, baina hala ere lortu zuten bobina 13 urtetan egunero, ez da egun bat ez zen falta hori bobina horiek edo talo horiek edo eraman ez zuten egunik, beraz horriz eta gero, hor zegoen oian erdian beste pertsona bat pues, dena dorrea bai emisio zentroa eta dena gordetzen. Eta handik noski Euskal Herri barnetik iritsiko zitzaizkien informazioen egarri eta goze, abez informazio pasatzen zen, gero haiek ere difunditu izateko, eta, bueno, histori asko dira hor daudenak. Irratia noski kausa baten zerbitzura, oso, klaro, Euskadiren alde, resistentzien aldeko, frankismoaren aurkako lana, uinain bitartez egina, La Chalupa de Radio Euskadi, eta bide batez esaten ari garen bezala, Pello Irujo, zenaren omenez prestatutako liburua da. Irratia eta irratian ari gara, mutatis mutandi asko, gauzak aldakarri dira, gauza asko, beste batzuk behintzat, antza, zerbaitetan badute oraindik komunikazioaren garrantzia, esate baterako, eta behar bada, askotan gehiago konturatzen dira komunikazioaren garrantziaz, etxaiek, komunikazio hori ukatu nahi dutenek, geuk baino, ez da, baina, bueno, ez egia da. Komunikazioa garrantzia handikoa da, jendearen arteko harremana, informazioak bideratu, kontrastatu, eta jende elkarren arteko komunikazioan egotea garrantzia handikoa da, eta hori bai da, lehenago horren balio dura, nik bintzatala ikusten dut. Noski eta ustut jaia lehen esan duan bezala, baina hau ikuste, hau da adibide bat, esan diote Euskal munduan ez bakarrik erbestean, Euskal Herrian hainbat eta hainbat esfortzu eta ikaragiren energia ipini izan dugu eta ipintzen dugu egunero gure kultura eta gure ideiak aurrera segial izateko, ez? Eta han, pues, hainbat eta hainbat gazte Caracasen erbestean, 60 hamarkadan Franco bizirik eta ez egiten zerbait, noski egin behar zuten, arla sentitzen zuten, eta, bueno, aldizkariak, publikazioak eta hainbat gauza eta dirua noski baita behar zuten, baina kasu honetan erabaki zuten askok, nire aita besteak beste irrati bat sortzea, hango
abotsa entzuteko noski, bai esan duzun bezala, askotan kasu honetan espainolek edo ardura gehiago jartzen zuten, baina nik uste dut garrantzia hori dela. Esan nahi dute, haiek garbi izan zuten, gero Franco hiltzenean horrela jaia gehienak torri ziren, bultatu ziren Euskal Herrira, eta uste dut nervio hori, azken batean, ez bakarrik haiek, esan duan bezala, Euskaldun jaia gehienok, daukagun nervio hori da gaur egun adibidez, besteak beste, hemen gaur estudio honetan Euskal Herri Irratian, entrevista egiten ari garen ustute adibide on batez. Nervi hori behar izan dugu, izan garelako gara hori aspaldi esan zen, eta nik uste horrelako gauzak, horrelako ekintzak, horrelako irratiak, baita geroan edo urte batzuk eta gero egon ziren Radio Euskadi, gaur egungo Radio Euskadi honen oinordekoa da, argitar horrela sortu zen gainera, eta baina hori gehien bat espiritua, Radio Euskadiren espiritua da gaur egun denok bizi-bizire daukaguna. Mila esker, amaitzeko berriz aituko dugu, hor grabazio historiko hori, hor uinen artean, oianetik datorren uina, itxasoan zehar, etorri zena, eta historikotzat jo behar dugun Radio Euskadi, la txalupa de Radio Euskadi. Euskadi irratia, eusko erresistentziko udarien huella. Desde Radio Euskadi, the voice of the Basque Underground. Next follows a transmission in Spanish and Basque language. Radio Euskadi, la voix de la resistencia basque. Vous allez entendre notre émission en langue basque. Radio Euskadi, la voz de la resistencia vasca. Radio Euskadi transmite todos los días 3 programas. A las 9:30, 10:30 y 11:30 de la noche. En bandas de 10 y 19 metros. Euskadi irratia, Kirol irratsaiotizu egunero, gabeko 9:30, 10:00 eta 11:30, 23 eta 19 metroko irrada. Nekez distorsionatua iristen zenean Euskadi irratiaren seinalea, baina hortxe dago lekukotasuna. Irratia komunikaziorako tresna, erresistentziarako ere. Jokin Nintza eta Jose Joaquin Azurza eta Xaber Leizaola eta Alberto Lasegi eta Iñaki Anasagasti eta Pello Irujo haiek denak Venezuelatik, Euskal Herri barnetik berriz beste jende asko ibili zen kolaboratzen irrati hartan. Radio Euskadi izan zen ura, txalupa irratia, horixe gogoratu nahi izan dugu hemen Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun geure kulturgintzaren aldizkarian, geure kultur arloan. Eusko ikaskuntza, jakitez.